Egunon, arratsaldeon guztioi, hirugarren gaia landuko dugu, ongizatearen estatua. Gai honetan dauden puntu nagusiak hemen dituzu, apunteetan agertzen zaizkizunak, hori izango da gure oinarria. Hasiko gara azaltzen zer deitzen diogu ongizatearen estatua. Ongizate estatua ulertzeko ondo ulertu behar duzuna da, zera estatuak daukan papera. Eta eredu hori bakarrik herrialde garatuetan dago. Zergatik oso garestia dela mantentzea. Hemen daukazu metafora moduan neuritakoa, oiritako hori litzateke estatua, eta horren barruan horren azpian gaudenak gara beste guztiak. Estatua parte hartzea ezinbestekoa da. Zein da helburua, estatuaren helburua, herrialde horren aberastasuna banatzea. Eta zer esan nahi du horrek, batzuk ez izatea gehiegi eta gehienok ez izatea gutxiago. Horrez edo ia ez horrezagatik, estatua saiatzen da oinarrizko zerbitzuak ematen, adibidez osasuna, adibidez hezkuntza. Orduan, gure ziketa gaixorik gaudenean estatua kudeatzen du. Beste kontu bada, zu pribatua egin nahi baduzu, por supuestiz. Baina noiztik dago, non hasi zen oinarria jartzen. 19. mendearen amaieran lehenengo aipamena, lehenengo ideiak hasi ziren zera sortzen. Langileak, talde berri horrek, lantegietan sortutako talde berri horiek hasi ziren eskatzen bere sementzako eskolak, adibidez. Eta 20. mendean, Keynes da zera horiek ekonomikari britaniarra bere izan zen zera horren teorio eta horren bideratzaile nagusi bat. Eta bera proposatzen zuena zen estatua batez egoera larrietan, adibidez 1929ko krisia dela eta, egondako krisi horretan laguntzeko zera horiek egoera txarrean gelditu zen jendearentzat. Eta honekin ematen dugu bukatutza puntu